Otxarro taldetik, puntua irantzengo diona altxeu daila. Eta zuretzako puntue. Gauez zerbezak edo kubatak nahiago. Erantzuna badaki tipo honek klaro. Horrela ibili naiz gauetan luzaro. Aukera egiteagatik ni horrela nago. Amaiantzako puntue. Zein da favoritoa txapela jazteko? Herri ugari dauden lehiantan tarteko. Gabirita ezkio dena emateko. Herrian geratuta gian obeto. Bart gau ez dantzan eta gaur mugitu ezin. Ikusi egin ninduzun, dirudi behinipin. Naiko lan izan gendun, hainbeste alkolekin. Eta gaur ezin egon hainbat buruko min. Ni gaur jantzita nago agian kompleto. Gerrikorik angabenengoke hobeto. Eta ez dit balio gerrian jartzeko. Agian balio du baten bat jotzeko. Objetu honek balio dula babestutzeko bakarrik. Ta ustenik gaurko honetan hause zaidala alferrik. Kanpora beituta egia esan ez du egiten euririk. Ematearen ez mil esker baina ez daukat honen behari. Olako zerbait behar nuela, antza zen biltzan pentsatzen. Naizta mendian gora sarritan, ez naizen asko nekatzen. Burua sarri galtzen dut eta lagunduko dit bilatzen. Baldinta nola erabiltzen den, badidazu irakasten. Merkeago ateatzeko asmoz, internet bidez apartamentu bat alokatu duzue. Iritsi zate Parisia, hartu duzue taksi bat, eta taxistak esaten dizue, helbide hori ez dela existitzen. Nolabait esan diot, silbupleta merzi. Artua geneukala esan zen dunetzi. Egia esan besterik ez gendu merezi. Paris Gabiriatik ezin dut bereizi. Bueltak ematea da oso tipikoan. Oierren jarrerakin nago kritikoan. Gukin abuztua egin taksiko tipoan. Azkarate zuzinen informatikoan. Maialen jarri nauzu zeharo errean.
ordenadoren ondo moldatzen altzea. Zuk ordainduko zudena emango izuz gerrea. Koño, begiran el fiel dorrea. Ia lubre ikusi ez aldegu lautan. Alare politiago izaten da gautan. Ez gera iritsiko gusekula santan. Aber, taxistak lekurik gutzat badaukan. Disneyland egongo da hemendik gertu. Taxistak gure euskera ezin du ulertu. Ta hotela hemendik ez da oraindik agertu. Mikikin argazki bat dago gure esku. Egin beharko dugu Parisetik alde. Tan ondik irtetzen dan, egingo aldek galde. Etzaigu ordea irten gaurkoa de balde. Berdinak Lubre edo Sinalde. Bertsolari hitzak sortzen dizkigu, horren beste sentsazio. Herri hauetan bihurtu zaigu, aspaldi hontan bizio. Antolatzaiei mila zorion, onak zarete redio. Eskerrik asko guztiagatik, urrengora arte adio. Iruneskek euren kantakeraz, maite mindurik naukate. Ezkiotarrake oso ondo, erdipurdi azkarate. Zuen publikoan egindan botazioan arabera, talderik onena Motxorro. Bertsolaririk onena Gorka Azkarate. Eta ateraldirik onena, nik uste ez taulatu daik, Gorka Azkarate emango diogu, koño, Ifeldorrea, esan da horregatik. Eta bueno, zerikapenak inazita, hirugarren zerikatu izan da, Edurne Zuri eta bi Ipotxak taldea, 167 terdi punturekin. Bigarren taldea, Motxorro, 181.05 punturekin. Oso puntu berdintxukin, baina irabazle Oilarrak, 181.5 punturekin. Hasiko gea, a ver.
Eskartu gabe hor zaude beti, laguntza behar denean. Jose mil esker bihotz bihotzez, gaur guztion izenean. Jardun koruan gabon eskean, zein festetako lanean. Urte luzetan mugitu gabe, zure alboan izana. Zure moduan jaso dezala, denon desarka labana. Inoiz ez dadin azturan galdu, bere isilpeko lana. Inoiz ez dadin azturan galdu, bere isilpeko lana. Amaika erronkei heldu, garaitzaietan herri lanean, berdin txuguda zein negu. Urretarako zurekin Jose, noski zorretan gaudegu. Zuzeralako beste guztion, ispilu eta eredu. Zure omenez gauzagardoak ustora edan godegu. Zure omenez gauzagardoak ustora. Iartu behitzi, berso ladi eta berso zale guztikin. Horrik asko dago. Horrik asko dago.